Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur azaroak 24, ostirala da eta astea amaitzeko parlamentuko galderak utziko ditugu hemen magazinean. Aste honetan egon ginen Nafarroako parlamentuan, Geroa Bai eta EH Bilduko alderdiekin hizketan, hiru gairen inguruan hitz egin genuen, batetik PSOEk eta EAJak elkar lanean egin zuten hitzarmen baten inguruan, bestetik Espainiako presidente berriaren inguruan galdetu genian ere, eta hirugarrenik euskarak duen garrantzia Nafarroan eta haien alderdiek zer egiten duten horren alde galdetu genien. Beraz, parlamentuko galdera hauek erantzun baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1922an arkeologo talde batek Tutankamonen hilobia aurkitu zuen Kairon. Urte batzuk geroago, 1932an, Hindenburgek, Alemaniako presidenteak Adolf Hitlerrekin negoziatu zuen gobernu berria jartzerakoan. Egun berean, baina 1951an, Freddie Mercury hil zen, Queen taldeko abeslaria, hiesari loturiko neumonia baten ondorioz. Ondoren taldea desegin zen. Eta bukatzeko 2007an, Aritz Aranburu surflari zarauztarrak, 2008ko UB-bikoitza CT zirkuiturako sailkatu zen. Sailkatzea lortzen duen lehen euskalduna izan zen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean batetik antzerkiaroa, Euli dantza. Nafarroako antzerki eskolak antolatutako antzerkiaroa zikloan Euli dantza taularatuko dute. Bizilagunen komunitate batean emakume zahar baten gorpua topatu dute, hil zenetik astebete igarondoren. Auzotarretako bat bereziki unkitua dago, eta auzotarren bilera bat antolatza erabaki du, behialdi gisa. Arratsaldeko 7etan Nafarroako antzerki eskolan, sarrerak 8 €. Bestetik, Biziaroak liburuaren aurkezpena. Biziaroak, herri kultura, xamarren liburua aurkeztuko du xamarrek, Juan Carlos Etxegoien Juanarena. Berak, eta Jon Bujandak gidatuko du. Arratsaldeko 7etan Iruñeko hizkuntza eskola ofizialean izanen da. Ostegunean, ipuin kontalaria, San Francisco liburutegi publikoan. Ipuin kontaketa euskaraz, Maitane Perezekin. Maitane Perezek 4 eta 8 urte bitarteko aurrendako ipuin bat kontatu eta interpretatuko du. Ostiralean batetik antzerkia, Olaiaren lorategia. Pajaros Pintados konpainiaren Olibiako lorategia 4 historio laburrez osatuta dago. Bertan, hainbat testu ingurutan izandako galera aipatzen dugu. Hala nola, Aitona Monena, gurasoena, gure maskotena, baina galera hitz egiten dugu topaketara iristeko. Oroitzapenen bidez, Olibia ezagutuko dugu. Arratsaldeko 6etan Nafarroako antzerki eskolan. Sarrerak 7 €, edo 5 edo gehiagoko taldeentzat 6 €. Bestetik, Palestina Jousakoren begietatik. Palestina komikiari buruzko solasaldia emanen du Julen Gabiria komikiaren itzultzaileak Jousakoren barrazkien bitartez, Palestinako errealitatea ezagutzeko. Arratsaldeko 8etan biltokin. Larun batean batetik arte laborategia familiartean. Bilduma ilustratuak, ilargi izozkiak. Jena Baek, Juslarrotxa zibiboksean. 10 leku 5 haurrentzat eta 5 laguntzaileentzat. 5 eta 10 urte bitartekoentzat heldu batek lagunduta. 4 €ren truke izena eman ondotik zozketa. Bestetik poesia eta sormena lantzen Aritz Gorrotxategik gidatua. Poesiara hurbiltzeko eta ari beldurra galtzeko ikastaroa. Poesiaren gakoak eta barne korapiloak lantzen. Kondestablearen jauregian, doakoa. 12-15 pertsonako taldeak. 16 urtetik gorako euskaldunei zuzendua. Igandean Benito Lertxundiren kontzertua. Benito Lertxundik bere azken diska Ospakizun gauean argitaratu zuen 2018an. Argitalpen honen aurkezpen bira COVID-19aren pandemiak eten ondoren martxan da berriro kontzertuekin. Azken diskoko kantuak zein betiko kantu ezagunenak eskainiko ditu Baluarten arratsaldeko 7etan. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten.
Diario de Noticiasen titular nagusian, Gamesako sindikatuek laguntzak enplegua bermatzarekin lotzeko eskatu diote gobernuari. Enpresak 1.800 langile inguru ditu Nafarroan. Iragarritako 400.000 murrizketak, plantillan murrizketak ekarriko dituen beldur dira zentralak. Eolikoa hirugarren sektorea da foru komunikazioan, automozioetan ekazaritzarako elikagaien ostean. Behan, Nafarroak 60.000 enplegu sortuko ditu lanbide ziketarako. Politikan, Sánchezek Hamasen terrorismoa eta Gazako aur eta errugaben eriotza gaitzetsi ditu. Gaur hasiko da bahituak presoekin trukatzeko eta bombardaketak eteteko suetena. Goian, batetik, gobernuak gehiago inbertituko du sendabiban, 80.000 galdu baditu ere. Bestetik, artzapezpikutzak gezurra esan zuen Garrido teologoa kondenatua izan zela ezkutatu zuenean. Argazki nagusian, Garazi Iraizoz, Isaro Petrirena, Izaskun Gartzaron, Begoña Caballero eta Elena Mendez delituaren biktimen bulegokoak. Titularrean, egun guztiak, azaroak 25 dira biktimen bulegoan. 584 pertsonari lagundu die. 2076 genero indarkeriaren biktimei, 71 sexu indarkeriaren biktimei eta 78 adingabei abusuak egiteagatik. Eskuineko berrietan, batetik, Nafarroak ikastetxetan mobilen erabilera arautuko du. Bestetik, parke publikoari etxe bizitzak lagatzen dizkioten enpresek obariak izango dituzte. Jarraian, Gurutzeko plazaren ondoko 5 aparkalekuek 50%-etik berako okupazioa dute. Bukatzeko, Larrabelagoako eski eta kirol jardueren denboraldia igande honetan hasiko da. Diario de Navarrako titular nagusian, Nafarroak ikastetxetan telefono mugikorren erabilera arautuko du. Hezkuntza sailak prestatzen ari den elkarbizitza dekretu batean sartuko du. Argazki nagusian, Aimar Oroz bere ohiko lekuan eserita Sadarreko aldagelan. Titularrean, Aimarren sustraiak Osasunan. Arrobiko jokalariak kontratua berritu nahi du eta beste final gorri batekin amets egiten du. Eskuinean, batetik, kanpo ministroiak ez du amnistia epaituko konstituzionalean. Bestetik, Florentino Domínguez kazetari eta ikerlariak dio, eta kokide gehienek ez dutela atentatuak argitzen lagundu nahi. Eta bukatzeko UPNek 2.000.000 euroko gastu gehigarria salatu du karguen igoerarekin. 38 postu gehiago direla esan du eta gobernuak bere egitura eraginkorra dela defendatu du. Garako titularrean, Tapiak oztopo gutxiago eskatu dizkie udalei hondakin plantetarako. Arantxa Tapia sailburuak EAEko hondakin guztiak eskudeatzeko nolabaiteko ezintasuna aitortu zuen atzo, baina udalak tratamendu plantak jartzera bideratu zituen. Eskuinean Garazi Kastañoren erreportajea. Elkarlana zaintzarako eta grebarako gakoa tituluarekin. Argazki nagusian, lege baten aurkako epaileak botereen banaketaren izenean. Iruñean egin zuten bezala, Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan lan egiten duten hainbat epaileek elkarretaratza egin zuten atzo Bilbon. Epaileen independentziarekin kezkatuta, amnistia legea tramitatzen ari zirela adierazi zutenez. Beste berrian batetek, Tel Avivek ziurtatu du Gazari erasotzen jarraituko duela beste 2 hilabetez, gaurko iragarritako suetenaren ostean. Bestetik, diruak eta teknologia handiek OpenAI-n irekitako zisma ateratzen dute. Eta bukatzeko anfetaminatik 40 urtera, Xavier Montoya poesiara itzuliko da iriak eta urteak lanarekin. Berrian, tituluan, 1.500 enpresa batzordek egin dute bat azaroaren 30-ko greba feminista orokorrarekin. Mugimendu feminista atxikimendu garia dirabiltzen. Mugimendu feminista atxikimendu gari ari dabiltzen, eremu publiko eta pribatuko lantegian dienetan ere bai, astebete barru egiteko duen mobilizaziorako. Lantokietara zaintzaren auziera mandute sindikatuek, baita arlo maskulinizatuetara eta landa eremuerare. Ezkerreko argazkian, Felipe Zelaieta eta Miren Madariaga, A ereduko ikasleak direnak. Haien hitzetan, A ereduak ez du inondik inorere, euskalduntzea bermatzen, euskaraz 3 ordu ematen dituzte. Eskuineko argazkian, Gerd Wilders PVV-ren garaipena ospatzen. Gobernua osatzea kontrako eztarritik. Ultraeskuina lehen aldiz gailendura Herbeeretan, baina agintera iristea zaildu. Eskuineko berrietan, batetik, Arimen mediku, apaizak ospitalean.
Euskal Herri osoan administrazio publikoek ordaintzen dute erietxe publikoetako arte espirituala. Bestetik, udaletan, Euskara erabiltzeko dekretua defendatuko du Eusko Jaurlaritzak auzitegietan. Jarraian, egun bateko atzerapenarekin, suetenak indarrean izan behar luke dagoeneko gazan. Eta bukatzeko, Alberto Catalán, UPN-eko diputatuaren hitzak. Beldur gara PSOEk atzetik akordioak egingo dituela EH Bildurekin. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, emakumeok planto egiten errebelatzen ari gara eta badagizonek dagokien ardura hartzeko interpelatzeko modua ere. Zaintza sistema duin eta publikoaren aldeko aldarria izanen da, gizonei zuzenean deialdia helaraziz. 11 mobilizazio eta ekintza ditu dituzte azaroen 30erako Nafarroako auzoa eta herrietan. Nafarroan ia 200 enpresa batzordearen atxikimendua jaso du deialdiak. Beste berrian, zainduak diren pertsonen ahotsak botatzen ditut faltan greba honetan. Dio Erkuden Txokarrok. Zaindua izateko beharra eta zaintzak eskaintzen dituen pertsona da Erkuden Txokarro. Mugimendu feministak azaroren 30erako deitutako greba orokorrean parte hartzeko unean zalantzak sortu zaizkio. Zenbaitetan nire irudia baliatu dute beste gai batzuetan egindako manifestazioetan, adibidez, inklusioaz hitz egiteko. Bakarrik gurpildun aurkian nagoelako, azaldu du. Oraingo honetan faltan botatzen ditut zaintzak jasotzen dituzten herritarren ahotsak. Eta bukatzeko, azkeneko berrian, Mikel Zabaltzaren omenezko kantua egin dute Raimundo Elkanastero eta Brigadeloko taldeek. Orbaiztarraren hilketaren 38. urteurrenaren karietara plazaratu dute abestia. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur iparraizea biliko da eta iparri surialdean odei ugari izango da. Behodeiek zerua estaliko dute eta zirimiria egin dezake, batez ere kantauri surialdean, egunaren hasieran eta egunaren amaieran. Hegoaldean odeitza saretuago egongo da. Iparraldeko haize ahula biliko da eta Ebroibarrean ziertzoa bizi samar. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Larunbat arratsaldean hobera eginen du pixka bat. Goizaldean eta goizean zerua estalita egonen da eta euri eta xirimiri apur bat egingo du kantauri surialdeko zenbait lekutan. Arratsaldean atertu eta ostarteak zabalduko dira pixkanaka. Mediterraneo isurialdean giro eguzkitsua izango da eguerditik aurrera. Ekialdeko eta iparraldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak 10-14 gradu artekoak izanen dira. Gauean ostarteak irekiko direnez nabarmen oztuko du. Igandean belainoa jasostean giro eguzkitsua izango dugu. Zerua ez da erabat urdin ikusiko erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak tartekatuko baitira. Ekialdeko haizea nagusituko da, baina arratsaldean kostaldean ipar mendebaldera eginen du. Temperatura maksimoetan ez aldaketarik izango eta minimoak hotzak izanen dira. Baliteke barnealdeko zenbait lekutan izotza egitea, bereziki Araban eta Nafarroan. Bueno, lehenik eta behin, esango nuke pozten garela, estatuan berriz ere gobernu progresista bat osatu ahal izan delako, eta hori albiste ona da, eskuinari eta ultraeskuinari ateak istea suposatzen diolako horrek, eta maila horretan ere esan nahi nuke EH Bilduk hasiera-hasieratik bere posizioa oso argi utzi zuela. Hauteskunde gauean berean aipatu zuen zein izango zen bere postura eta argi geratu da, mundu guztiak bazekien zer egingo zuen EH Bilduk, ez dugu espekulatu horrekin, ez dugu teatralizatu horrekin, eta argi dagoena da, kongresuan aniztasun zabala dagoela, eta gehiengoak osatzeko alderdi independentistak ezinbestekoa direla. Beraz, legealdi honetan ere hitz egitea, negoziatzea eta adostea ezinbestekoa izanen da. Eta galderari zuzenduta, dirudienez, amejoramenduaren betetze mailaren gaia eraman du PNV-ek batez ere, PSOE-rekin adostu duen akordio horretan, positiboa da, baina esan behar dut ere, 40 urte daramatzala PNV-ek ere, gai berdinak mahai gaineratzen eta negoziatzen,
Beraz, ez dakienik negoziatzeko gaitasun famatu hori ere horremesterainokoa den, baina edozen kasutan positiboa da, eta argi dagoena da legaldi honetan lurralde ereduaren gaia mai gainean egongo dela, eta EH Bilduk oso argi dauka horretan aurrera egiteko borondate irmoa duela. Ba, jakina gitzonki iruditzen zaigula zer esango dugu ba. Esan beharra dago asko landu egin dela bertan jasotzen dena, Nafarroatik ere helarazi zaiela testuak jaso behartzuena eta zeintzen gure proposamena, bistatik aldu gabe hemen lehenik eta behin han Madrilen sinatu aurretik Nafarroan sinatu dugun guztia. Izan ere adostu diren gauzen artean badira esaterako hemen jada akordioan sinatua geneukan konpromiso batetik helduko diren eskumenak, ez da. Hemen abuztuan sinatu genuen akordioaren arabera egin behar dena da Nafarroako gobernutik eskatu behingoz estatuari, behingoz ere bai, eman diezazkiola Nafarroari dagozkion eskumenak, eta hoien artean EAJ-ak bere horretan sinatu duenaren arabera lehentasuna emango zaio biri eta data jarri zaie gainera, ez? Datozen sei hilabetetan egin behar direla eskumen horiek Nafarroratu, eta badira batetik bekak eta bestetik imaz demasi deitzen zaiona innovazioa edo berrikuntzari dagokion eskumena. Biak ere bai, agitz importantea guretzako, baina denak dira importante, eta oraindik pendiente dauden beste asko badirela jakin badakigu, eta horiek ekartzearen alde lanean jarraituko dugu nola ez Nafarroatik, eta aldugun neurrian ere, Madrildik bertatik, EAJ-aren bitartez, baina baita ere geroa baik bertan duen senatariaren bitartez ere bai, Uxue Barkos bertan dela ongi dakizuenez, ba, hortxe, horrek ere badu bere garrantzia eta bere lana egin beharko du zentzu horretan ere bai. Ba, hemen ere gogoratu nahi nuke hasteko eta behin EH Bildu Nafarroan lehen indar munizipalista dela, parlamentuan hirugarren indarra izatera igaro gara, eta pasaden estatu mailako hauteskundetan ere Nafarroan bigarren indarra izan gara, eta Hego Euskal Herrian lehen indarra. Honekin zer esan nahi dut, erabakigarriak izan garela, bai Nafarroan, bai Euskal Autonomi Erkidegoan, eta baita ere estatu mailaren ere, eta azken hauteskundetan indartuta atera garenez, ba, erabakigarritasun hori ere handitu da. Estatu mailan hainbat ikuspegi ezberdinetako akordiotan parte hartu du EH Bilduk, akordio horietan beti jendarte zabalak irabazi du, izan politika sozialetan, etxe bizitzaren gaia kasu, edo SMI-a igotzaren kasu horretan ere EH Bildu horren parte izan da, eta horrek estatu mailako jendarte eta langile klasearen mesedetan izan da, eta baita ere Nafarroan ere eragina du, noski. Eta Nafarroari zehazki dagokionez ere gauzak ere adostu ditu EH Bilduk, esaterako trafikoaren eskumenaren transferentzia, gainera oso bueno, ba, sonatua izan den gaia izan da, eta beraz eta lehen aipatu dudan bezala lurraldetasunaren gaia mai gainean egongo da, EH Bildu horrekin borondate irmoa du esan bezala, eta hemen ere, Nafarroan, amejoramenduaren ponentzia ireki dela ere, aukera izango dugu, lasai, eta sankotasunez, ba, Nafarroako amejoramenduaren inguruan, eskumenen inguruan, eta Nafarroako erregimenaren inguruan ere, eztabaidatzeko. Gu koalizio bat gara, eskara alderdi bat, eta koalizio honetan badira hiru alderdi. Batetik EAJ, bestetik Geroa Sozial Berdez, eta bestetik Atarrabia taldea, hori lehenik eta behin, zer esaten da alderdia, bino Geroa Bai koalizioa da. Eta Geroa Bairen baitan gaudenen artean, ba esan bezala, batetik dago EAJ eta EAJak bai badu Madrilen bere ordezkaritza eta jakina ordezkatuko gaitu gu ere bai, izan ere alderdia nazio mailan dauka ordezkapena eta gu ordezkatzen gaitu ere bai, diot Euskal Herria mailan, Euskadi mailan. Eta hortxe lanean jarraituko du, ba, beti ere egin izan duen bezala, gu guztion interesak defendatze aldera, Nafarroan alde lanean. Eta bestetik Uxue Barkos dago bertan, aipatu dudanez, bueno, pues, senatuan ere, ba, behintzat gure abotza bertaratzen. Izan ere, badakigu senatuan dagoen egoera dela eta,
hau da PPek bertan duen gehiengo absolutua dela eta oso zaila izango dela ezer esanguratsurik egitea, nahiz da, bueno, gainontzeko guztik batekin, ez? PP ari da gogotik saiatzen, erabiltzen bere gehiengo ura, eta arituko da buru belarri bat torpedeatu eta ostopatu nahian kongresutik helduko diren proposamen guztiak esaterako amnistiarena. Hori aldez aurretik abisua eman digute eta jakin badakigu hala izanen dela. Orduan, behintzat, eztabaida interesgarriak emango direla uste dugu, baino senatutik zer helduko den, ba ez dakigu. Zer gutxi espero daiteke horregatik hain justu. Baina importantea da testu inguru horretan gure ahotsa, Nafar aurrerakoi ezkertiar eta bertzaleon ahotsa, ba, entzun araztea eta entzun ahal izatea kasu honetan Barkosen bitartez, ezta. Eta kongresuan, ba, berdintxu, lanean, sinatutakoa bete araztea aldera, ze izan ditugu bestelako esperientziak eta ez oso onak alderdi sozialistarekin, eta badakigu oso gainean ibili behar dela, hemen Nafarroan gauza bera gertatu zaigu, eta bizu berbera eman diegu udaz gerostik eta azkenengo hitzarmena sinatu genuenetik. Ez gaude prest beste behin ere ikusteko sinatutakoak ez direla betetzen edo berandu betetzen direla. Orduan horretan arituko gara bai Madrilen eta bai hemen. Ba, bete arazte aldera hor lanean laguntzen alden neurrian eta bultzatzen eta ez dakit presionatzen, espero dut ezetz beharrez izatea. Baina beharrezkoa baldin bada ere bai egingo dugu. Nafarroan ezaguna da diozun bezala euskararen egoera ez dela ona, hizkuntza eskubideak ez dira berdin errespetatzen Nafarra guztian, ez da berdina Leitzan jaiotzea edo Pitillasen edo Kaskanten edo Murtxanten jaiotzea, hizkuntzak ez dira berdin errespetatzen, beraz zonifikazioaren politika gainditzea ezinbestekotzat ikusten dugu. Hortan ikusten dute H. Bilduren posizioa oso argia dela, nabarmena da, publikoa da, dena badakigu. Baina kontutan izan behar dugu ere indarrarremanak zein diren. Parlamentuan 50 parlamentari gaude eta 50 horietatik gehienak ez dute zonifikazioarekin aurrera joan nahi, oraingoz behintzat. Horrek ez du esan nahi bitartean ezin denik ezer egin, aurreko legealdian ere atzera egin ez bazen neurri handi batean EH Bilduk egindako presioari esker izan zen, eta aurrekontuei dagokionez ere EH Bilduren emendakinei esker helduen euskalduntze programetan diru laguntzetan aurrera eginda ia doakotasuna Nafarroa guztian lortu delarik, eta ez da aztu behar, UPN-ek gobernatu zuen azkeneko urtean programa horretan diru laguntza zerora jaitsi zuela, eta Euskal Komunikabideen diru laguntzetan ere aurrera eginda EH Bilduren emendakinei esker. Baina esan bezala, dena ez dira aurrekontuak, dena ez da ekonomikoa, eta eskubidetan ere aurrera egiteko borondatea daukagu, eta horretan gure esku dagoen guztia eginen dugu. Eta, bueno, lana egiten du, eta alden neurrian dauden gehiengo sozial eta politikoak uztartuta aurrera egiten saiatzen ari gara azken urte hauetan, gauza importantea unitz egin dira. Hori importantea da esatea eta kontatzea, bai komunikabideetan, ez bakarrik euskarazko komunikabideetan, ze azkenean euskarari buruz soilik euskarazko komunikabideek hitz egiten dute, eta soilik euskaldunak gabiltza beti horren inguruan, eta importantea da sozializatzea ere beste errealitate soziolinguistikoetara, ezta. Bueno, ba, hortxe egin beharko dugu alegina denon artean eta kontatu. Gauza asko egin izan direla, naiz eta gehiengoa, beharrezkoa den gehiengoa ez daukagun gauza potoloago ak egiteko. Esaterako, euskararen legea bera aldatzeko, gehiengo nahikorik ez dago. Eta hori denok ere argi eduki behar dugu. Eta hori gehiengo hori lortzen ez dugun bitartean ez dago gauza handiagorik egiterik. Eta hori ulertu nahi ez duenak, arazo bat dauka, ze ez bagara hori ulertzeko gai, ari gara trampak egiten geure buruari. Eta horrek ez dio mesederik egiten, ez Euskal Herriari, ez Euskal Herritarroi, eta ez Euskarari berari. Orduan, egin behar ez duguna da engainatzea, ez gure burua, eta ez jendartea edo opinion publika delakoa, ez da? Bueno, hori bat, gehien hori ez dugu eduki zikera aldaketaren gobernuan garaian. Ongi gogoratuko duzuen bezalaze, orduko horretan izkierda ezkerra zen horren aldea gertu etzena,
eta egun are gutxiago, ezta, gehiengoa murriztu eginda, eta gehiengotik urrutiago gaude. Baina beti defendatu izan dugu geroa bain, horretan sinitzita gaude, eta horretan buru belarri egin dugu horren aldeko apustua, eta horretan gabiltza buru belarri lanean, egun daukagun arauarekin ere, gauza asko egin daitekeela. Eta orain arte egin diren gauzak, egin direla lege hori baliatuta, eta lanean jarraitu dezakegula, eta gauza importanteak ere bai egin daitezkeela lege horri helduta, nahiz da aldatu beharra dagoen, argi daukagun. Geroa bain, gure koalizioan ofizialtasunaren aldekoa gara, lurralde osorako ofizialtasunaren aldekoak gara. Eta hori mai gainean jarri dugu, akordioak sinatu behar dugun guztietan, hemen, Madrilen eta edonon, eta ezadostasuna dela argi daukagu, horrela sinatu dugu. Baina ikusi izan dugu, gainontzeko taldek ere ez dutelako baino eragin handiagorik izan, esaterako EH Bilduk, ez du besterik lortu, ez hemen, ez Madrilen ere, ez hemen bere akordioekin, ez hemen Txibite presidenta egitearen truke, eta ez hemen aurrekontuak ateratzearen truke, ez dute lortu. Eta guk ere ez dugu lortu, oraindik. Baina uste dugu aruntzako bidean aurrera egiten ari garela, eta Euskara bidetik, eta gobernutik, eta instituzioetatik, Euskararen aldeko lana ari dela egiten, eta Euskarari bideratutako funtsak askoz gehiago direla, horretan ez dago zalantzik, dato objektibo bat da, baina euskaldunon errealitatea hobetze, zabaltze, sakontze aldera ere lana importantea egiten ari dela. Pendiente dago esaterako adibide gisa, Nafarroako gobernuko departamentuetan ezartzea behinkoz plan linguistikoak edo hizkuntza planak. Importantea da, eta seguru aski dirudiena baino importanteago. Izan ere, barne zirkuito horietan, euskaldun aunitz baitago. Asko dira Nafarroan gobernuan edo administrazioan lanean ari diren pertsonak, 29.000 funtzionario inguru daukagu, eta horietan, gehienetan, etzaie eskatu euskara profilik bere plazetara heltzeko, baina euskaldun aunitz dago hoien artean. Badakigu, berez euskaldunak zirenak badaudela, bino urtetan euskaldundu diren pertsona asko ere badaudela. Administrazioaren eskutik euskaldundu direnak, eta administrazioak ordainduta euskaltegietara joan direnak eta euskaldun osoak direnak egun. Eta horiek daude, plaza horietan. Eta naiz eta plazan egoteko perfilik edo profilik etzaien eskatu, rekizito izan ez den euskara, ba euskaldunak dira. Eta uste dugu hori berez badela altxorra. Eta hori baliatzen asmatu eta jakin behar dugula. Eta pertsona euskaldun horiek jarri behar ditugula, lehenengo lerroan, atenditze aldera eta hartatzera Nafarrak. Eta hartatzera euskaraz alegia. Orduan, uste dugu dagoen arauarekin hori egin daitekela gainditu, eta ditugun baliabidekin eman daitekela egun ematen ari den, baino askoz ez zerbitzu hobeago bat euskaldunak hartatzeko administrazioan. Adibide bat da. Eta horretan gabiltza buru belarri. Komunikabideak, euskal komunikabideak laguntzen aunitz aurreratu da. Diru asko bideratu da horretara, eta horretan aurrera egiteko konpromisoa ere egon badago. Diot, aurrekontu hori handitze aldera aurrera egiteko konpromisoa dago, pertsona helduak euskalduntze aldera ere bai, horretan azken urte hauetan inoiz eman den aurrerapenik handiena eman da, eta barrez, eta ahaztu gabe honetan guztian eta horren inguruan lana egiten duten pertsonen lan baldintza duinago batzuen alde egin dela, eta albidetu dela hori ez, bermatzea gutxieneko batzuk orain arte bermatzen ez zirenak. Eta nik uste dut horrek ere ematen diola prestigioa, balioa gure hizkuntzari eta gure hizkuntzan lan egiten duten horiek merezi dute, gainontzekoek merezi dituzten edo badituzten eskubide berberak ez. Orduan, atenditzen ditugunak,
euren eskubide linguistikoak bermatu behar direla bai, baina horretan lanean dihardutenen eskubideak ere biztatik galdu gabe. Ba, nik aipatu nahi nuke, pasaden asteburuan Bilbon izan dugun manifestaldi nazionala, EH Bildu deituta, nazioa gara aldarrikatuz, izan genuen manifestaldia, ba, bueno, argazkiak ikusi besterik ez dago, 30.000 lagunetik gora elkartu ginen, lan kolektibo auzolan erraldoi bat egin genuen berriz ere, eta beraz, ba, zoriondu nahi nuke, EH Bildu osatzen dugun komunitate osoari, jende guzti hori zoriondu nahi nuke, eta aipatu, ba, manifestaldi hori baliatu genuela ere, Palestinaren egoera salatzeko, gurekin batera ere BNG, ERC, CUP, Sinn Féin eta Palestinaren aldeko hainbat kolektibo izan genituela elkarrekin, eta bestetik ere gogoratu genuen Santi Bruart eta Josu Muguruza data antzekoetan ere ultraeskuinak erail zituztela, eta beraz guzti honekin nazioa garela, baino elkartasuna duen nazioa garela, iragana duen nazioa garela aldarrikatu genuen, baino batez ere eta argazki begira etorkizuna duen nazioa garela aldarrikatu genuen, eta beraz, ba, ilusio osoz segitzen dugu aurrera, etorkizun ederra dugu herri honetan, eta EH Bildu korretan zer esanik handia du. Ba, gai libreari dagokionez, sakondu nahi dut pixka bat gehiago lehen aipatu dugun gai batean, eta bada osatu dela bengoz Madrilen edo estatuan, Espainiar estatuan gobernua. Eta horretan jakin dugu egonen dela ministra nafar bat, PSN-koa eta Nafarroako gobernuan ibilitakoa eta Iruñeko udaletik irten dena bertaratzeko, ez, Madrilera joateko Elma Saizi buruz ari naiz, eta hortxe ibiliko da hain justu zertan eta gizarte asegurantza kontuak kudeatzen. Iruitzen zaigu, bueno, izan daitekeela abantaia edo hori da pentsatu nahi duguna. Egia da, ezagutzen dugula Elma eta borrokatu behar izan dugula bastante berarekin, eta diotenaren kontra ez dela izan elkarrizketaren oso aldeekoa. Nahiko alde bakarretasunez jokatu baitu askotan, eta hori leporatu izan diogun maiz sozioek, ez? Baina, azken batez, ongi ezagutzen du Nafar gobernua eta Nafarrokasuna eta Nafarron behar eta gutiziak, eta badaki bere sozioen artean gutizietako bat badela aspaldidanik hemen kudeatu ahal izatea gizartea segurantza. Gure koalizioak beti eraman izan du bere hauteskunde programan, eta hain justu, aste honetan, jakin gabe bera izan entzela arlo horretan ministra, geroa baitik bageneukan erregistratua mozio bat hain justu hori eskatzea aldera. Izan ere, EAJ-ak lortu baitu Madrilen sinatu duen akordioaren arabera, hori kudeatzea berandu baino lehen, gizartea segurantza eskumena traspasatzea Euskadira berandu baino lehen, horretan hasi dira lanean jada, eta gauza bera nahi dugu Nafarroarentzako, jak eta horretan arituko diren, egin dezatela lan bera eta esfortzu berbera guri dagokiguna emateko, ez da? Eta nor eta Elma Saiz arituko da horretan, pentsatu nahi dugu horrek egin dezakeela, bueno, pues lagundu eta arindu traspaso hori, eta horretan tematuko gara, hori aldarrikatzen eta gogoratzen, hori sinatua daukala gurekin ere bai hemen, izan ere PSN-eko kidea baita bera, eta PSN-ek sinatu baitu Nafarroako gobernurako akordioan gurekin legealdi honetan egingo dituela lorafnak jasotzen dituen eskumen guztiak Nafarroratu, ez. Bueno, hori hoietako bat da, eta horretan arituko gara. Gizartea segurantza eta pentsioak. Orduan, pentsatu nahi dut ere bai, nahiko lan izango duela ministra, etorriko denez maiz, Iruñera pentsatu nahi dut ere bai hemen beti elkarretaratzeak eta manifestazioak egiten ari diren pensionista hoiekin elkartuko dela, berandu baino lehen ere bai, eta hori egonen dela bere dialogorako gaitasun hori mai gainean jarrita, ba bueno, egonen dela bere agendan lehenengo puntuetan, ez? Ikusiko dugu.
gurekin egoteagatik eta beti bezala urrengo astean, elkarrizketa berriekin eta eduki berriekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.